Bloga nola sortu azalduko dizugu pausoz pauso bideo honetan. Horretarako, mundu mailan gehien erabiltzen den doako sistema bat azalduko dizugu. Blogger, Googleen blog plataforma. Blogger.com webunean bloga sortzeko, aurreneko baldintza gmail.comen email bat izatea da. Beraz, Gmail kontu bat ez badaukazu, aurrena email berri bat sortu beharko zenuke. Email aurretik sortuta baduzu, zuzenean bloga sortzen has gaitezke. Blogger.comen sartu eta blog berria botoia sakatu. Formularioa zure datuekin bete. Tituluan zure blogaren izenburua jarri. Elbidean zure blogaren elbidea izango dena aukeratu. Berak abisatuko dizu ea elbide hori aurretik okupatuta dagoen ala ez. Eta azkenik diseinuen artean bat aukeratu beharko duzu blogerako. Nahiago duzuna hautatu eta sortu bloga botoia sakatu. Bloga prest daukazu, baina oraindik ez duzunez ezer argitaratu utxa agertuko zaizu. Lapitza duen botoi laranja sakatuz gure estreineko posta idazten has gaitezke. Worden idaztea bezain erraza da. Argitaratu botoia sakatuta, idatzitakoa publiko jarriko genuke denon begietara. Gorde sakatuta aldiz, zirriborro bezala gordeko genuke. Ongi etorri blogen mundura.